Paisaiari begira meteorologiako neurtze tresnekin adina informazioa edo agian gehiago lortu daiteke eguraldiaren inguruan. Hori da Donostiako Kristina Enea parkean zabaldu den erakusketaren abiapuntua. Jean-Jacques Stokely argazkilariak Poe inguruan 4 urtaroetan eginiko argazkietan eguraldi lotuta gerta daitezkeen hainbat fenomeno erakusten dira. Pirineoetako klima aztertzen denez, otsailaren 14 eta 15ean Aragoi, Nafarroa, Akitania eta Euskadiko 4 meteorologok gidatuko dituzte bisitariak. Los 4 meteorólogos aquí lo que hacemos es Guk egiten duguna da argazkien interpretazio meteorologikoa ematea. de las fotos de la naturaleza que se exhiben. Por ejemplo, esta misma foto, un meteorólogo sabe que esta Meteorologo batek badaki argazkia udaberrikoa dela, negua gogorra izan zela eta udaberriaren hasiera hotza izan dela. Eguraldiaren datuak eta bitxikeriak estimatzen dituztenek ere oso informazio interesgarria topatuko dute paneletan, 20. mendean izandako muturreko temperaturak eta eurijasak besteak beste. Klimari eta eguraldiari arreta emateko gonbita Kristina Eneako fundazioaren erakusketan, eta gaur behintzat eguraldi zoragarriaz gozatzeko aukera erakusketa aretoa utzi eta parkean barrena ibiliz. Paradisua agindu arren basamortura sartu gaituzte denak sartzean atea itxirik giltzak utxetan gorde dituzte giltzak guztiak Giltzaren